Kar, hau da kar. Eta zergatik kar? Bueno, hau da pixkat, hau da Sua taldeko hirugarren kidea, Beire eta Leteren laguna. Eta bere kasuan, hau da nahiko mozoloa, nahiko sinploi xamarra eta egun guztia telefono mugikorra eskuan, sare sozialetan, argazkiak eta bideoak ateratzen, dana sare sozialetan zintzilikatzen. Eta beti barrez edo barre tonto hori daukan pertsona bada, eta horregatik jendeak deitzen dio kar. Euskeraz, dakizuen bezala, ja, gazteleraz dan bezala, euskeraz kar da. Eta horren ondorioz, deitzen diote tipo xelebre honi kar. Da pertsonai bat hasieran ez daukana, badirudi oso itzalean dagoen pertsonai badala, baina bildumak aurrera eginala, tokatuko zaio protagonismoa hartzea. Bai, bere izenak dion bezala kar ez da parrez, orduan niretzako hori marrazteko ja izan zen pista honena edo gako honena ez da ahoan ahotikan hasten naiz pertsona jau marrazten, ez da? Horrelako pixka bat gainera berak Jasonek ez duen bezala mozolo xamarra daudan irriparreare pixka bat horrelako goiko hortza gehiagik ikusten zaizkio horrelako zerbait izan behartzen, ez da? Eta gero gandor hori, koloretakoa, pixka bat personalidade falta bat, personalidade gehiegirekin nestali nahiko balu bezala, hortik handi joan. Azkena, hau da Sua taldeko laugarren pertsonaia, Bala deitzen da, eta txakur bada, ikusten duzuen bezala, Beireren txakurra. Eta Beirerekin bukaeren arte dagoen lagun leial eta jator hori, bai, agertzen da, lau liburuetan agertzen da, era batera edo bestera. Eta, pixkat, nahi nagan isladatu, ni berez ez naiz oso txakurzalia, nik ez daka txakurrik. Baina oso konstiente naiz nola batzutan animali batek eskaini aldigun, pertsona batek eskaini ezin dizkigun momentuak, edo pakea, edo oreka hori, edo adiskidetasun hori. Eta horregatik erabaki naban sortzia bada bezalako animali bat, txakur bat. Txakur, hau da niretzako variedadea. Denbora guztian pertsona marraztu berdez, txakur bat marraztea da saltsa pixka bat ematea lanari, ez da? Oso guztara marrazte izan dut.